Zorien eta Rock, eguerdion, eta eskerrik asko horregotearen. Berai esker, guk lan daukau. Eta gu pozi gaude. Hombre. Eta gu pozi zer egiten du, kozinatu, saiatzen gara kozinatzen, eta zuei errezeta berriak ekartzen. Gaurkoa bezala, gaur, nahiko esotiko esango dugu. Esotiko? Bai. Zerbait bereziak erredu. Nik ingo duana da, tartarra jako zenuten, egin izan ditutxo horienen, izokinana, atunana, azpizuna. Gaur ingo dut horrelako izokin eta aguakate tartar bat, eta horrekin beteko dut pasta, eta hau gero jungo da tigres netan. Lasai, legonean tigreak egin ez daukate musku joan aldera estuaz, eta beste tigreak lauakakoak, ez. Tigresnea, cevichea inoiz jan baduzue, tigresnea da, erabiltzen dena cevichea ontzeko. Orduan, sopa baten moduan, ikjungo da pasta azkenean beteta, era sopa horretan da goiarakin otzean jateko zerbait izango da. Hau lehen errezeta. Bigarrena? Bigarrena ere, zuk izokin tartarra egingo duzu, nik ere tartar bat egingo dut. Baina kasu honetan, vegetarianen gandik pentsatu dut, beraien pentsatu dut, eta egingo dut arrainik gabe, aragirik gabe, eta barazkiekin. Batez ere, tomatearekin. Tomate lehorrarekin egindako tartar bat izango da, veganoentzako ere balioko lukena arrautze gorringo bat izango du, baina veganoek aldi dute hori ez bota, beraz, beraientzako pentsatua era errezian egiten dana, gainera oso goxoa geratzen da, gainera ikusten duzu eta esaten duzu, hau aragia ematen du, gainera testura aldetikan ere oso antzekoa dana, baina dena barazkiekin eginda eta oso azkar eta errexea eta goxo geratzen dana. Gu lagunok, amua gota izuegu, zuek heldu, segi gurekin, eta ikusi nola iten den lehen errezeta. Tigre esnea prestatuz hasiko du saioa, horretarako osagai guztiak irabiagailuaren ontzian sartu, ondo birrindu, iragazi, gatz eta piperbeltz puntuan jarri eta oskailuan gordeko du. Bien bitartean, pasta egosten jarriko du eta paketean jartzen duen denboran, egosi, ostu eta gorde. Tartarra egiteko, izokina azala kendu, laukitxo moztu eta gopor batean sartu. Honi, tipulatxa, tomatea, jengibrea, laranja azala, aguakatea, luzokerra eta limoi zukua gehitu, ondo nahasi, oliba olio txorrota bat gehitu, eta martorriarekin ondoren mauka batean gorde. Bete gure pasta izokin tartarrarekin eta plater sakon batean tigresnearekin batera zerbitzan. Beraz, lanean az gaitezen eta horretako tigresnea prestatuko lehenengo. Irabiagailua jarriko duen eta honek zer da dama, tigresneak. Lego da behin, limoi ero lima zukua. Gero, legatza erabiliko dut, legatza erabiltzen dako, eta legatzaren buruarekin dain dut fumet bat. Fumeta, hotza daukadala dagoeneko. Arrain salda. Bai, hori da, barrura. Honi, legatza, tipula erdia botako diot, apio adarra, eta hemen daukat aji horia. Aji horia dela, aji hori pikantea, perutik ekarria. Oso pikantea dela. Orduan, koiadaka da txiki bat. Bai, gehiegi iztio botako. Nik uste dut han pilo bat erabiliko dutela, ez da? Bai, baina gu ez gara horren ausartak. Eta jengibrea ere botako. Osai guztiak hemen sartu, birrindu, eta hau izaten den cevichei eta normalean botatzen diotena. Orduan, nik erabiliko dut, gero, gure sopa hotzaren oinarri ero izango dela. Eta martorriaren enborrak ere erabiliko dut. Ez azaldu gehiago, ze joko bat egingo dugu. Ja, minuto, lehen minututikan, orduan, zuri azterketatxo bat egingo dizut, eta pantailaren atzean zaudetenei ere, zuek pentsatu eta zuek ere jolastu. Ze tigrearen, galdera egingo dizkizu, tigreari buruz, beraz, jakin balin badakizu, erantzun zutena balin badakizu, esan, eta etxean ere, pentsatu ea badakizuen, bale? Lehen nahingo galdera, nahiko erresa izango da, tigresneari buruz izango da, eta zein herrialdetan du jatorria tigresnea. Telebistakoak esan duen dela minutu bat. Minutu bat esan duzu, ez da? Nongo? Peru, mesedez. Hori da lehenengoa, bera, hasiko gara azpitik goraka, bale? Nibel errexenetikan zailerena. Orduan, jatorrian tigresnea zertzen. Arrain zopa bat, esnearekin egindako edaria, cevichea marinatzen geratzen zen zukua, ala araietarako saltxa bat. Telebistakoak esan du baita ere lehen, cevichearen dako zan, bai, cevichea.
Hori da, Bai. hori da, ador. Ikusten dut etxean ere asmaz dela, Bitik bi. Hirugarrena, hau ez dezu esan. Eta da, zebitzea laguntzeaz gain, Bai. Perun tigresnea ere batzuetan kontsumitzen zen. Vale? Horretaz gain. Vale. Adibidez. Postre gisa erabiltzen da, jogurrarekin. Pastarako saltxa bezalaxe erabiltzen da. Gaur rengo duna. Te bero bezalaxe erabiltzen zen. Ala jan aurretiko edari hotza. Ostra. Horra harrapatu aldizut. Bueno, a ver, nik pastarekin inbar badu, venga, ba. Pastarekin jatu. Ez. Jan aurretiko edari hotza bezalaxe kontsumitzen. Ai, Nik uste, propiedade nutritibo asko eta horrela dauzke, gainera alkoholik gabeko edaria da, eta hor, edari hotz bezala edaten dute. Vale. Laugarrenera joango gara, osagai hauetatik zein izaten da tigre esne tradizionalen osagaia. Tomatia, gurina, jogurra, ala limoia. Etxean, esan dute, zuk? Lima ero limoizukua. Hori da. Bai? Ni bertan jarri dudala. Eta azkeneko galdera egingo dizut. Bota. Venga, nola du izena pipermin edo aji pikanteren maila neurtzen duen eskala? Richter eskala, Kelvin eskala, Pikachu eskala, ala Scoville eskala. Pikachu edo Raichu. A ver, nik uste txorien hitz egin dugu loreta, baina nik Pikachu esango gustatzen zait. Aldatu ingo nuke, nik Scoville Aldatu ingo zenuke. nire komuneko Scovillan izena, horren antza altzei jot, eta zena izatea. Pikachu hobeto, Politxau gelditzen da, Bai. Bai, baina hau ez da Pokemon bat. Hau ez da Pokemon bat, ez da Pikachu. Hau da Scoville, oso ondo zigorrek esan duen bezala, Scoville eskala da. Neurtzen duena ze pikante maila duen. Azukrarekin ere gertatzen da, ezta? Bare eskalak badaude, zenbateko gozotasuna duen, pikantearekin berdina gertatzen da, Badaude, pipermin batzuk, non gehiago pikatzen duten beste batzuk bezalaxe, eta eskala honi Scoville deitzen zaio. Vale, bueno, banik hemen osagai ia guztiak sartu ditut. Esan dakoa, hemen daukagu lima sukua. Gero, sartu diogu tipula more erdia, nahiko gutxi behar nuen. Legatza gordinik doa, baina kontutan izan hemen oin, limoiaren azidoak, limaren azidoak kozinatu ingo duela pixka bat. Orduan, gordina ez da egongo hori, legatz hori. Gero, bota dio baita piperbeltzale batzuk, martorriaren enborrak, surtoiak, horrek erabiliko ditut. Hola, aprobetxatzeko ez da. Bai, gero ostoak erabiliko ditut, gainetik botatzeko. Eta jengibre pusketa bat, hemen, dana barrura. Gehiegi jarri dut, baina, nik uste honekin nahikoa izango da, ze bestela, oin jungo dan hemen, aji hori, krema honekin, koiarakada txiki batekin, nahiko indar izango duela. Eta hanpeirua ajia bera, piperra ere erabiltzen dute, kasu honetan, pasta gisa ekarri dute, baina beraiek piperra erabiltzen dute, pila bat gauzentzako. Nik erabili dut, hau, oskailuan neukalako, oindala ez dakiz zenbatetik. Eta oraindik mantentzen da. Eta mantentzen da, honi ez erasotzen ez ere. Hau, ondo birrinduko dugu, eta gero ingo duana da, iragazi. Hartu, iragazi eta oskailura. Gogoratu, hau, sopa hotz bat izango dela, eta gero hau jungo da, gure, esan dezagun, pasta sopa honen oinarria ero, pasta betea, gogoratu. Vale, honi, jarriko diot, ura irakiten, eta pasta egozten joan naiz, 14 minutu zegatik, paketean 14 minutu jartzen zizte. Era errezenan ez da? Paketean jartzen duna, gero zuek hori kozinatzeko denbora izaten da. Badakizue, gure tigre esne honek dauke limoia ikusi dezuen bezala, eta horrek egiten duna da, zebitxeetan eta horrela, gure arraina, kasu honetan izokina, kozinatu. Azido horrek, naiz eta temperatura ez izan, naiz eta beroa ez eman, arrain hori kozinatu egiten du. Oso ondo. Bueno, gaur erabiliko dugun pasta, beraz izango da lumakoni. Lumakoni pasta. Bai, da lumagorrian lehen guzua. Uste dute, holako familikoa ero, uste dute, omen dara. Ez dijoa hortikan, baizik eta izenak esan nahi du barraskillo. Ara. Lumaka, italiera esan nahi du barraskillo, eta noski, dator formaren gatik. Horrik ikusi dezuen bezala, barraskillo forma dauka, eta goran, hori da,
Lehenengo egiten dana da gari gogorra eta ura nahastu, forma ematen zaio, eta bueno, itxura honekin geratzen da, eta kanpoaldea ikusten dezuenez, marratxo horiek, hori da, brontzezko makina batetik pasatzen da, forma hori emateko, eta hori izaten da, gero saltxa eta horrela, ondo itxatxita geratzeko gure pastan. Hau, Italiako hegoaldean du jatorria, bertan kontsumitzen da asko, eta gaur egun ja edonon aurkitu ditzake, noski. Gero. Eta kalitatezko pasta bat erabilizazue, ze merkeak, nahi dut esan, hau ona da brontzesko moldearekin indakoa eta 2 eurotara ez da, eta 5 lagunentzako ematen du olako pakete batek, orduan, ez, pasta, edozi, desendia. Italiako sukaldaritzan oso ohikoa gainera, bertan askotan edo rikotarekin, ziazerbarekin, horrela kozinatzen da, batzutan nahazten dituzte barazkiekin, aragiekin, eta amaitzen dute tomate saltxa bat eta besamelarekin gainetikan, eta gero hori labera sartzen dute, beraz. Bai horrela kozinatzeko, bai labean kozinatzeko, balioko du. Zer moduz dago? Indarra dauke? Ze ona. Gatz pixka falta zaio. Eta prest. Eta listo. Hau, esan dakoa, oskaiura doa, zegatik, hotzotzan nahi dudalako, gero fresko goteko. Beraz, pasta egozten, ni oskaiura noa, eta orain, hasiko naiz gure tartarra egiten. Tartarra egiteko erabiliko dugun arraina gaurkoan izango da izokina. Izokina gaur egun toki pilo batetan aurkitzen dugu. Da, ia gehien aurkitzen dugun arraina. Kontsumoa asko hazi da, eta hori izaten da, batez ere, akuikulturaren gatik, hau da. Gaur egun arraina asko hazten da bertan, eta honek egiten duna da, hainbeste produkzio dago, prezioa urte guztian zehar mantentzen da, eta eskuragarri dago, denontzako, ez da? Eta horrexegatikan urte guztian aurkitu dezakegu izokina gure arraindegietan edo supermerkatuetan horrexegatik. Gero, beste gauza garrantzitsu bat izokinak daukana. Dauka gantz asko, desente dauke. Eta honek iten duna da, kontserbazioari asko laguntzen dio. Hau da, ozgailuan dagoenean edo izozkailuan dagoenean gantz horrek egiten duna da, hobeto kontserbatu eta horregatik denbora gehiago iraut dezake, adibidez, antxoa bat izan balitz bezalaxe. Antxoa batek ez digu hainbeste aguantatzen, hainbeste irauten, horrexegatik ez daukalako hainbeste gantz izokinak bezalaxe. Eta izokina badakizue jan daitekeela 1000 eratara. Gordinik, pokeboulean, ezebitxe batian, ketua, marinatua, hori da. Oso moldagarria, aukera pilo bat ematen dizkizu, eta gainera gure dietarako da beharrezkoa. Bai. Hemen, ikusti duzu, azalak kendu diot, zuek arrandegian eskatu azalak kentzeko, lehen ibili naiz ezurrak eta kentzen, eta ikusi dut, heldu danean esan dut, pare bat ez dizkio kendu, eta orduan nolako pintza ematero baldin badakazue, kendu, eta hemen daukazuena da, haragi garbia, eta hori bada beste batez, izokinan alde, jendeak beti, bada, jende bat zurrak eta ez dituela aurkitu nahi, alde hortatik eta izokinak esan dezagun gutxi euskala, errazkentzen direla, eta ez dira lan, lodietako horretako. Gertatzen dana da, zigor hemen homogenizazio arrisku hori badagola, ez da, denak hasten gara, hori, izokina kontsumitzen eta horrela gertatu daitekeena da, igual bertako arrainak edo tradizio handia dagoen lurraldeetan, igual baztertu egiten dira, ze izokina kontsumitzen hasten zara, eta galdu egin daiteke, sukaldaritza tradizional hori, ez da? Guk etxean bilerik behin jaten du izokina, gustatzen zaie, baina egia da, oso lehatzalea dira ni orokorrian, eta niko sinatzen dudanez, besteak aguantatu behar dute. Baina urra burua antxua eta sasoia danean, ero berdela dagoenean, eta horrek ere sasoikuak eta izokina, bai, jaten du gustatzen zain, baina ene izolan asko erosteko, ez dakit. Azkenen hori kontatu duguna, ez da, hain eskuragarri dago toki guztietan. Eta presioa, ez da, esaten du, aztegikoa da, baina ez da merketakoa, arraina ja berez ja ez da merkea, ez da merkea. Baina hori, hainbeste produkzio dago, non edo nora joaten zarela, hortxe dagoela, ez da, eta urte guztian zehar dago, orduan hori.
Gero beste osagai bat, ikusten dut hemen erabili behar dezula, egia da oso modan dagoen osagaia dela izokina, baina aguakatea ere, dexente jarri da modan. Zuk badakizu, hemen dago bitxikeri oso on bat, lo egiteko laguntzen duela. Aguakatiak? Bai. Horretik egiten dut nik lo ondo, guk egunero faltzen du aguakatia. Oso ondo egiten dut. Baina, enekien, bai? Benetan. Dago ikerketa bat eginda, 6 hilabete iraun zuen ikerketa bat, non 1000 pertsonekin baino gehiago egin den ikerketa bat, eta bertan, egunero kontsumitzen zuten aguakatia, eta ikusi zan, pasazala 6,4 ordu loitetik 7 ordura. Hau da, ordu erdi baino pixka bat gehiago lo egiten zuten aguakatea kontsumitzen zutena. Zein egiten du 6 ordu bakarrik lo? Zortzi hori behar dire, ni 6 oso gutxi iritzen zait, Gutxi, nire hortikan oso urrunen ez ibiliko, 6 ordu? 7 igual. Bai. Gero, siesta garaia eta horrela... siestarekin, horrek laguntzen du pixka bat. Bai, ikerketa honek esaten du, azken nutrizio ikuspegi horretatikan, dake potasioa, magnesioa, azke zuntzak, eta, honek egiten duna da, melatonina dauke ere aguakateak, eta, lo egiterako garaian eta horrela, gure muskuloak edo giharrak egiten dina dena erlaxatu, laguntzen du giharrak erlaxatzen eta horrela, eta hobeto lo egiten. Orduan ikusi da, ordu erdiko aldaketa hori, pixka bat lo egiten laguntzen duela. Vale. Saiatu behar naiz, imerdu dana da. Berez ez utzi zen, bestela. Aste honetan, ez dut jango, eta ordu erdi gutxi egiten dut. Probatu dut. Zuk ez dezula inongo arazorik izango, Ni oso nekatuta izten ez. Ni lo egiten dut seko. Hori bai, goiz ez natzen naiz. Oso goiz eta askotan, bitzezu da posta gila. Posta bakarrik. Eta, baina, karo, postetako, 7-8 ordu lo egin dionik. Hori da kontua. Ez que ni nire arazoa da oso berandu sartzen naizela lota. Maika eta 12 bitartean. Gero zazpitako noski gora, batzutan zazpitan sartzen naiz. Amaiketan? Amaiketan oraindik hogean sartu? Amabitan? Sartu gabe igual, bai. Amaikak eta 12 bitartean. Izokina txiki moztu, gero mauka batean sartu behar dut, eta beti imar ditugu gure lumakonean, orduan. Tipulatxa. Hau pikantea da, oso pikantea da. Pipermina hauek nire lagun batek landatzen ditu, dauka holako invernaderotxu bat dauka, eta gustatzen zizko pikanteak. Pikantiak. Eta esan nion, eta pikantiak areatzeko zein behar da? Ur gutxi bota horrela? Ez da, barietatea holakoa da. Hau da, barietatea bat, jasotzen zaudenean behir ari dira zuri eta esate dizute. Horrela ateratzen direnan, badakizu. Ez, hauek pikatu egiten dute benetan. Ez baino, batzutan adibidez, ibarrako piperrak eta horrela, badaude batzuk, pikatzen dutenak pilo bat, beste batzuk ez, eta nik uste, ez dakit, igual abuztu bukaerako eta horrela, azkenak eta gabardinakin esaten dana beti esaten dute. Ez dakit hori zergatikan izaten da, baino. Nik hemen ala ere hori, pikante puntu bat bai nahi du botatzea. Oin, tomate hau indu dana da, bakizue gurutze bat, hartu, ure irakiten, sartu atera 10 segundu, urrotzetara, galdarrestatu, esaten dena, zuritu indut, eta orain ingo dizkio dana. Hasiak kendu, eta laukitxikitxotan barrura. Jengibre pusketa bat ere bai. Laranja honen azala erabiliko du, eta gero atzo erabili nuen limoia, eiteko honek kastainoliak, beraien, limoi erdiaren zukua, eta nola ez, beti tartarretan normalean eramaten dana, luzokerrak ospinetakoak, gehi martorria. Orduan, hauek zehatzen noa eta barrura botatzen. Pixkanak. Itzein dugu ez da, nola lo egin, aguakatarekin hobeto lo egin daitekeela esaten dela, koltsoia eta zitze egin nahi dut. Hau da, zuk koltsoia zigorra didez, zenbat urtez behin aldatzen duzu? Gutxi gora bera. Esaten, hor bada guztu gutxa. Nik entzun nuen behin lagun batea dauzka koltsoia esatzen ditula, 10 urtera ero, komeni dala, aldatzia, ero. Esaten dute hori, 8-10 urtez behin aldatu behar dela, gero, noski, segun eta ze koltsoi, hobegoa baldin bada, kalitatekoak baldin badira, igual gehiago irautea dago, baino, oso garrantzitsua, ni behintzat,
koltxoi bat erosi behar nunen, nik esan nun, on bat erosiko dut. Etxeko gauzak eta horrela, esan nun, sofa eta koltxoia bintzat ona. Gero beste gauzak eta horrela, ez diate hainbeste importa, baino azkenen zu pentsatu hor pasatzen dudula bizitzako Elena. Laurdena, baino pilo bat, eta nire da, bizkarreko mina eta hola segituan izaten detela, beraz esan nun, nik koltxoia bintzat, mina ematen du momentuan ordaintza, baino gero esaten dut, bintzat ondo lo egiteko. Baina hori inbertsio bat, hori inbertsio bat. Osasunean inbertitu inberda eta hori osasuna azken. Eta atzedenan nahitan egizkoa da gure buruan entako, beraz? Hori da. Hor, esate dute, gero trukoa dela, bestela gero koltxoiei buelta ematea, urte batzutara, 5 urtetara buelta ematea izu, eta egia da, bestaldea, baina gero badaude batzuk non gorakoa igual dira biztelak, nola da hori? Bizkoelastikos. Eta berako aldian ez, horren ezin zaio buelta eman. Gorako, ez, segun eta ze koltxoi ezin zaio buelta eman. Daude ja eginak goiko aldia bakarrik erabiltzeko. Bueno, gu jarritzen dugu hemen, pasta egozten, ni gabe pusketa txikita mozten, eta esanakoa koltxoi ematen uzi zazue. Hori da, jengibrea daukezu. Ia jengibrea asko ez dugula erabiltzen hemen gure sukaldaritzan eta horrela, baina bueno, bere ikutua ematen dio. Gainera, ez bali badak zuen normalian edo dastatzen duzu zerbait eta pikantia bali bada, jengibreak ematen dio, Pikante hori askotan esaten diot, ze bota diozu, ze pikante bota diozu. Agia ez, batzutan izaten da, jengibrea daukelako, eta jengibre horrek ematen dio, pikante ikutua gure saltxei edo zer gauzari botatzen diozuan, eri? Nik horre, tigresnea ero dastatu dut, ikutu txiki bat zeukan, holan pikante puntu bat, eta esan dut, jengibrea nabaritzen da, baina esan holan gehiagizkoa, nik zer falta zait hemen, bota diot, oin falta zait, jengibre eta jengibre pusketa botako diot, esprituko hemen, esaten da moduan, grosso modo, hemen badakizu bakarriko lan, almintzek erakutsi zuen koiara batekin, azala pixka eta raspatutan neikua da ara, baina, ondo zuritu, nahi izan ezkero hemen aukera daukazue, erreza aldera itera. Birrintzen duzu. Zegia da oso zati handiak aurkitzeare ez dala oso atsegina. Ordunik, horrela botatzen balma duzu, hobeto hori. Dana ondo birrenduta, eta zaporia emateko eta horrela, baina ez zati oso lodiak aurkitzea. Eta, nik bako zaite esan duana, erabiluko dela, larenja azala bota berrez. Hau da, gure haman, laranjotoko, azkenengo laranjetakoa, hau dago pixkat, oskailuan izan dute, hilabete bat eramango du oskailuan erolan, eta dago pixkat bigunduta, baina, bere ikutu emango dio, eta falta zeidan aguakatea nahi ekarri dut oso helduta, zegatik, hau krema moduan nahi dut geratzea. Orduan, hemen aguakate, nahi bat zuen pixkat, pusketak ikustean nahi bat dituzue, ekarri bat gutxio helduta. Nik ekarri dut bat, guakamole bat diteko, perfecto izango zena. Ondo geratzen da, igual tartarrak eta horrela, ospina eta horrela daukate, aguakatea pixka bat, horrela bali madago, mikaztasun hori ematen dio, eta aizu, bere ikutua ematen dio, Hau dago, egon behar den bezala. Ni batzuk esan guten, ensalan jateko, bigunegia, baina krema, hau, ogitartean jartzen duzu, igurtzita. Hau da, pipi, 10 minutuak pasadi dela. Orduan, hau, ogitartean, nik ogitarteko aguakatearena, semei egiten diet, behin baino gehiotan, eta egiten dut olako aguakate bat oso helduta daudenean, hartu, igurtzi, oliba olio txorrota bat, eta gaz pixka bat, eta ogitartean zoragarria. Sardina batzu jartzen baizki jozue, hobe, baina, ideia batzu botatzea ditez. Aguakateare oso modan dago gaur egun, eta erabiltzen da, pilo bat, eta Espainia hegoaldean eta horrela, hasi dira landatzen, Malaga inguruan eta horrela, aguakate pilo bat, gertatzen dena da, karo, pilo bat behar dute gehiegi, eta zer gertatzen da, aguakatea azteko behar dela temperatura altua, orduan, temperatura altua nuna egiten du, hegoaldian, ezta, gertatzen dena da, ura ere behar dula, eta
hor ez dago urik. Ze aguakatea normalen da tropikala, eta zonalde tropikaletan eta horrela, bai, egiten du beroa handia urte guztian zehar, eta hor ur asko egiten du, osea, uri asko egiten du, baina hemen beran adibidez, Espainia beran eta horrela, ez du egiten bat ere euririk. Orduan ur pilo bat gastatu behar da, eta kontsumorako eta horrela, claro, batzutan izaten dute, falta zaie ura kontsumorako, eta gero ari dira dena erabiltzen aguakateak landatzeko, orduan, bueno. Guk hori ikusi genuen La Palma uartean, han ari ziren platano ondoak entzen, aguakatea saltzeko. Ze aguakatea, platanoa, banana baino desente garestiago saltzen da, eta orduan, baina urarekin oin arazoa zeuzkate. Aguakatea barrura, esan dakoa, limoi erdiren zukua botako diogu honi, eta ondo hasiko oliba olio txorrotada bat, eta hau mauka batean sartuko dut, pasta egosita daukat, eta orduan asmoa da, betegarri honekin, gero, gure lumakonia, gero hauek betetzia, eta hau izango da otzian jateko zerbait, holan udara begira, Entxalada moduko bat igual, Bai, pasta ensalada bat izango zen. Balioko luke. Gatza botako digu, piper beltza bai, noski. Oliba olio txorrota da, on bat, eta hemen batzuk ziapea botaldiote. Botaldiozue arrautza gorringo bat, ero maionesa ere botaldiozue nahi izan ezkero, eta tartar batek eramaten duena normalian, holako edozein osagai. Hartu, koiara batekin ondo naziko dugu, eta hau mauka batera dugu. Eta hemen ja limoia duenez, ja izokina ja pixkanaka ja joango da kozinatzen, Eta tartar batean izokina gordina jamela. Hau da, gustatzen, izaten bazarete, arrain gordina zaizuna gustatzen, ustazue oskailuan limoi pixkat gehiagokin, eta ikusiko zuen nola kolorea erabat aldatzen zaion izokinari, zuriska aldera gehiago juten da, azkenean kozinatzen jungo da. Batzutan gehiegi geratzen da kozinatuta, ez da? Cevichea... Denbora asko uste bali maduzu, hori da, momentuan bota behar diozu tigresnea edo olio, ozpina o limoia, eta momentuan kontsumitu behar da, ze, karo, uste bali maduzu bertan denbora asko, denbora luzez, horrek kozinatzen jarraitzen du, eta ikusten duzu denbora asko pasatzen bali da, gero jaten duzunean, geratzen da gehiegi kozinatuta, eta guk nahi duguna da, nahiko gordinik jan. Nik, Armintzor, lagun peruar bat egitzi nuen, da ere esate zuen. Lehen, cevichea beraiek jaten zela, tigresnetan usten zutela, egun batetik bestera, eta gehiegi kozinatzen zela. Eta Japoniarrek etorri zienen, beraien kulturarekin arraia gutxi egin da jatekoanekin, eta beraiek eman ziotela gero gaur egun daukan fama cevicheari. Bueno, hau, prest dago. Oskailuan daukat, gure tigresnea oztutzen. Utzi guzue, pixkat hau jasotzen, txukun, eta azkenean bakarriko izango da gero. Moztu, bete gure pasta, tigresnea hemen izango dugu, eta platerian, osai guztiak batu, eta jan. Hemen eskulana da, Igor? Mentxe gaude, ja. Bai, hemen, hain naiz, ikuste duzue, maukatean sartu dugu gure betegarria, jaso dugu sukaldea, gure tigresnea prest, eta hauek gutxi gora era, Egin alduzue, lumakoniak erabilitu guzugu, baina makarroi hauen lodiak direnak ero, hoiekin ini alduzue, ero nahi duzuenakin, eta asmoa da hori esan dagoan, Armintzek esan duela horako, pasta ensalada antzeko bat egitea, eta, hau, zerbait berezia, ez da? Gauza arruntetatik ateratzen dena, oso gutxi ikusten da, pasta bat non tartar batekin dagoen beteta eta tigresnearekin amaituta, berezia eta bitxia, ez da? Gusiko dugu zer moduz atera den, Oso freskoa den zerbait, tigresnea azkenean da, ez da sopa bat izango. Hau da, koianakala bakoitzean, tigresne pixka bat, gehi pasta hartu behar dugu, eta gogoratu, gure pasta duala, gure tartarrarekin betia. Eta hemen daukazue, martorri pixka bota ondoren, gure izokin eta aguakate tartarra tigresnearekin. Hau goiararekin bai edo bai, Armintz, esan dakoa. Danatatik hartu behar da. Biak hartu behar ditu. Paula eta dana. Hori da, hor da minda.
eman, eta bizia da, bizia dan zerbait da errezeta. Eta ia da, makarroi gutxiekin, ja nahikoa dala, ze honen badauke pixua, Beteta, Bai. Ea. Zerbitxe bat ematen du? Sí, oso ondo iten duzula. Sí. Hau, goxua da, baina beste era bat, tartar bat egiteko, barazkiekin, izokin eta haragirik gabe, oso na gelditzen da, beraz. Horrekin beteako genuke bere, nahi izan eskero. Adibidez. Mira, gorde pasta hori, gero jango ditugu eta. Ointxa gatoz, ni betetzen hau bestatu. Oliba eta tomate tartar bat egingo dugu. Horretarako tomatia hartu dut. Naturala, ja txikituta ekarri detela, eta tomate lehorra. Hori izango da garrantzitsuna. Ze txikitzen dugunean, gero izango du haragi, itxura, tekstura, zaporia ez, baina ikusiko duzu ze ondo geratzen den, ze polit, eta hauxe horrela egiten da. Tomate lehorrak ondo xukatu eta lauki txikietan moztu. Txalota, olibak eta tomatea txiki egin. Gopor batean, tomateak, txalota, olibak, ziapeak, arrautza gorringoa, limazukua, gatza eta piper beltza nahastu. Leunki mugitu, zapore guztiak bat egin arte eta honegin. Bueno, ikusi dezue honek ez daukela inongo misteriorik. Beiratze balma dezuek, zurik ere ez daukagu ze ez dugu ezertarako behar. Hau, hotza izango da, eta inbehar detena da, badana txikitu kasu honetan, garrantzitsua olibarekin hasiko naiz, oliba hauek txikituko ditut, barrun ezurra daukate, beraz ezurra hori kendu egingo diet, eta beste guztia era txikian moztuko dut. Hori azkenean guztoko dituen errezetak, errezat direnak, hartu osagai ezberdinak txikitu, nahasi, dena batu, eta listo. Ez dait, ia zero prestatu genduen olako oliba beltz eta tomate lehor tartar bat ere, antxoarekin egin genduen hemen, eta, bueno, armintzak esan duen, aukera veganoan egin izan ezkero, honekin badaukazue egitea. Nik lehengoan egin nuen... Kasu honetan gorringoa erabili barret, orduan veganoan nahi balma dute, hori gabe egin daiteke berdin. Azkenean gorringoak egiten diona, lago puntu krematxu bat ematea, gustatzen zait. Bai, inaldute edari vegetal batekin, maionez antzeko batekin. Hori da. Eta horrekin emango dio baita ere, ospinatak kendu, eta horrek emango dizu, maioneza horrek emango dizu, krematxu puntua, ospina emango dizu, eta oliba ere holan ematen dizu, errezeta honi. Orduan, bueno, beste aukera bat da. Nik enekin abitu, lehenko narmin egin nuen, holako dastaketa bat izan genuen, garagardo dastaketa bat, eta eskatu zizkiaten 6 garagardo eran behar ziren, da 6 errezeta garagardo horiekin ondo maridatzen zutenak, ez? Bai, garagardoarekin. Eta kontua zan, nik garagardoan nuen, oi asko eta saieskia. Baina egia da, segun ze garagardo dien, behar dira jaki batzuk suabeagoak ere. Eta nik erabili lehengoa zan oso garagardo suabea, eta esan ziaten, egin zazu zerbait, harina, zapore askorik ez daukanea, eta egin nuen olako, egin behar dute txorien egun baten, olako kaprese enzala bat, baina moldatu, hau da, egin nuen esfera batzuk egin nituen. Esferifikazio batzuk bezala xe? Gastarekin, esferifikazioa, mozzarelakin, gero egin nuen tomatea, ura atera tomateari, hori gelatina moduen bihurtu, eta laukitxo batzuk esfera hoien ondoan, eta gero olako oliba beltz hautz bat, inituen oliba beltzak. Osa, vanguardia, hori ja vanguardia egiten zaio. Txikiti nituen olan xerratan, labean, 80 gradutara 3 ordu, lehortu egiten da, eta birrindu egiten da, eta hautz bat dauka. Oliba beltza ere, artikulu bat irakurri nuen, non gaur egun jaten dituen oliba beltz gehienak, dira berde jasotzen dituzte, eta gero burnian familiko hau gluconatato ero laktato ferrosoak egiten diote, eta beltz bihurtzen dira. Ez dituzte beltz jasotzen? Ez dituzte jasotzen helduta daudenean, ze beltzak dira, ondo heltzen direnean olibak, beltzak eratzen die, eta horre jaso eta listo. Zuek konturatzen bazaete, oliba beltzen artean, oten dira batzuk oso dirdiratzuak eta trinkoak direla, eta beltzak, hoiek dira tratatuak, hau da, berde jaso dituztela, eta gero, burniaren familiko osagai hauekin
nahaztuta eta kolore aldatzen zaie, eta beste atzu daudelan bigunduan moduan, ez da kolore beltz uniformea, da pixka marroi aldera, eta krematxoagoak eta hoie dira, benetako oliba beltzak helduta. Osasuntxuak, hau da, besteak ez dira txarrak, ez da inungo arriskurik, horregatik saltzen dituzte, baina konturatzen bazarete, egun baten, holako oliba beltz poto bat hartu, eta atzean osagaiak irakurri. Eta agertzen bada erogluconatato, erolaktato ferreoa, horrek dira berde jaso dituztelak, eta gero bere puntura heldu baino lehenago, eta ero tratatu dituzten honekin, eta belztu egiten direla. Bira, honik komentatu nahi dut hemen, ze, jendeak igual pentsatzen du diala beste varietate bat, ezta? Igual dala batzuk berdeak eta beste varietate bat dala beltza. Ez, adibidez, ardoa egiterakoan, matxak bai dira variedade ezberdinekoak. Hau da, berdeak eta beltzak variedade ezberdinekoak dira, baina olibaren kasuan ez, olibaren kasuan da, hori da, berdina. Da bat lehenago jasota, beste bat beranduago, baina variedade berdinarekin egin da, bai. Eta berdea jaten ditugunak tratatu din berdira. Horrek oso gogorra dira. Salmuera baten sartzen dira. Zapore bikatza daukate, eta nik izaken duen lasterketa bat Alicanten izan zen, eta pasa ginen oliba ondo artetik, eta oliba bat hartu nuen, ahora sartu, eta zan, jate. Hori salmuera baten sartzen da, ura gatzarekin, hortxe uzten da denboraz, eta orduan bai handaitekela. Eta ez dakit, ez dioten beste holako sosa ero ustu gehitzen diotela, biguntzeko, eta, kontua da, jaten ez dena ziur bai da ezurra. Ez dute errezetarik emango oliben ezurrekin. Oliban ezurrak ez dira jaten. Baina berrerabili alditugu. Eta ni behitu, hontan, aipatu zuna gerritik eta holan pixkate kontxoian kontuarekin eta, behitu, oliben ezurrak hartu, eta bota beharrean horrek jaso eta beratzen utzi. Beratzen ustean, haragia, jandakoa garbitu gero ondo, ondo garbitu ezurroiek, eta gero lehortzen utzi lehortzen, eguzkitan, ero leku epel batean, egun batzuk, ondo lehorrak egon arte. Gero sartzen ditu solako sakutxo baten, eta mikroguin labean pixka temperatura eman da, gerrirako, hankak berotzeko, oso ondo, eta asko oso baliagarria dira, ze mantendu egiten dute temperatura ondo mantentzen dute. Eta luzaroan irauten dute. Orduan, jatetxe batera, tabernara oine igandean juten bazadete, eta manian hitu batzuk hartu da, gorde ezurra horren. Ezurrak gorde, gordetzen, ez bota, eta nordetzen ez bota. Horrek, jaso, eta horrek balio duzita horretarako. Beste bat, aukerak ez da? Bai, loreak eta gustatzen zaien entzako eta, ontziak hartu eta batzutan bakizue, dakit esperientzian etxean gastatu zaigurako, lorontziak ero espadu ondo ebakoatzen, ura azpian geratzen bada, eta ezetasun gehiegi badaude lore batzuk ezetasunari sustraiei kalte egiten diela, ez? Orduan, jartzen baduzu lorontziaren oinarrian ezurroiek, eta gero lurra, eta gero lorea, lorea, hasia sartu, eta hor lorea, hor kontua da drenatzen laguntzen duela. Ezurroiek drenatzen laguntzen dute. Orduan horretarako ere balio dute. Eta zertarako gehiago balio dute? Hartzen baduzue, esne edalontzi bat. Honek, baina, edalontziak botella, esnianak, horre litro terdikoak. Tapa moztu iten diozu holan, gainikaldea, ahoa geratzen zara. Jartzen diozu hemen sartzen diozu horre globo bat, eta honek jaurtigai moduan, tiratxinas moduan, holako zer, min egiten du ipurdian ere. Horretako ere balio dute, kontatu diatendez, nik ez duzu erabilia, sekula ez, holako hori mesedo. Lehen esan duzu, biurria zinela eta horrela, baina ez zen erabiliko. Bai, nik esan du, ni urdai azpiko. Eroatze esan nuen, ni urdai azpiko. Biurriana, ni hautik hori ez ni errezetarekin jarraituko dut hemen, bitartean egona izena izan da, dana txikitzen, eta bota diot hemen, tomatia, gure tomatea, gure olibak, gure txalota, eta hau ningo diotena da, hau da olio berezi bat daukela albaka zaporia. Orduan bere albaka ikutsua botako dio, gero, ez balma daukezue olio berezi hau, aldiozue albaka bota, Gero, ziapea,
nik biziape botako diziot. Bat, ja, leuna edo dena ondo txikituta dagoena. Bilongoa ere izango zen, esaten dena. Bilongoa eta aziduna. Vale, Barrura, hori da. Dana azia diazkatenak, gero, ozpina botako diot, hemen dana barrura, beldurrik gabe, gorringoa ere, barrura, Osondo? beldurrik gabe eta limoia. Vale. Hemen ordena ez da garrantzitsua, Vale. Ez. Ni apuntatzen nahi nintzen, Dana ondo nahastu, eta orain bai, gero martorria amaitzeko botako diot, eta listo. Osondo. Bueno, gu hemen gabiltza oliba kontuekin barrezka jiji jaja, baina nik enekiena da hola gaixotasun bat, olibofobia deitzen dala. Bai, eta dago jende bat. Bai, beldurra ematen diona, ezin duna ja. Bai, izan aldala. Olibarekin. Ez, baina oso, eta gaizki pasatzen dute, tabernetara eta juten badira, eta ikusten baituzte olibak gaizki pasatzen dute. Bai. Eta hau izan alda, esaten da, zergatia ero ez dakitea ziur nundik, baina agian txikitan olibakin ez dakit hor geratu estarrian ero trabatuta, erolako trauma naiz eta ez zurrik ez izan. Bai, olibarekin zerbait pasatu zaiela ero zaporeagatik ere, ze olibak badaukat olako zapore fuerte bat, jende horrek antza oso gaizki pasatzen du, eta esaten dute, nire hau gertatzen zait erretzaiekin, nik ez diot. Ez, baina olibak jandituen norbaiteri musu bat ezin ematea, bikotearekin, eta ni bikote erretzaierik ez dut izan, baina behin ligatu nuen batekin erratzaia zala eta txiklia eskainin dira. Musuak. Zaporeak entzeko. Ez dakatzabak. Abia, nidaket lagun bat dala, ematen diola beldurra botoiak. Botoiak. Ezin du, bai, edo zein botoia horrela, eta ezin du jantzi arropa botoiak dituenak. Hala, bueno, ez zaizkio gustatzen. Ez, fobia bat da, fobia bat, benetan fobia bat. Botoi fobia? Ez dakit nola esaten nola. Bai, existitzen da. Bueno, ikusten dezu, nik hemen errezetarekin, ingo detena da molde honetan. Horrela, jarri, atera, eta orain gainetikan martorri pixka bat, bota, eta gure tartarra prest. Mentxe nire gaurko tomate tartarra. Nik horrek zan beharra dukat, nire miresmen guztia, hemengo alkondalako, hemengo botoia lotzen dutenei, horrez, ni ordu erdi biltzen, ez zinen hor lotu egin, ena izabila hortan, ena izabila. Arramonitz, egia esan horrela ikusita. Ikusita, benetazko aragiaren ematen du. Ez atuna ematen du. Bai, eta gorrengoak nola ematen dion, Kremosidade hori. Oso ona. Ondo sartzen da, bai. Bueno, lagunok. Lehenengo plater betzelaxe, aragia aurrentik edo, bikain. Gaurkoan bi ideia fresko, erraz eta gozo prestatu dizkizugu, zuek etxean, animatu, sartu, zukaldean kozinatu, eta bihar, etorri gurekin, bihar errezeta tradizionalen eguna, aste azkena. Ez galdu. Agur!